Daniel Eneko, segurako arrakasta profesional erdiesten ari zarete, olatuaren goialdean zabiltzate, hortik bertigori. Ez nuke beste esango, Seguro gure kontu korrontean ez da arrakasta ikusten, orduan ez nuke zamai besteko arrakasta dugunik. Egia da, gaur egun, espazioak eskintzen dizkigutela eta hori eskertzekoa da, orduan. Eta oso ongi pasatzen ari gara. Gozatzen ari zareten ez hori somatzen da. Izan ere, biok itzulpen gintze ikasketak egin zenituzten, biok irakasle lanetan ari zineten, eta biok egin duzue artearen aldeko apustua, artista izatetik bizitzeko apustua, meritua. Autonomoa gara, hori bai badu meritua. Gozez hilda gaude. Eta... Nik argi neukan itzulpen gintzatik ez nintzela biziko, ze karreraren hirugarren urtean esan nuen, Ordan gero irakaskuntza, eta irakaskuntza bai gustatzen zait, eta noiz itzuliko naiz, ze gustoko dut, baina momentu honetan etorri denez, aurrera. Nire beti gani gustatu zait artea eta holtza eta dramatismo, eta gehien bat gustatu zait jornada finko bat ez eukitzea, eta nahi dut luzatu tontakerixa hau aldedan guztia. Alde guztia. ETV bateko piztu telebista, saioan zabiltzate, gustora? Oso, izugarri, nire bizitzako lana. Bai, da oso lan polita. Hor, sekulako garrazia egiten didazue, asko gustatzen zain nola egiten duzuen, eta iruditzen zaitu hor badagoela, nola egiteko kontraste bat edo, batetik ETVko estandarretarako iruditzen zait oso bikote berezia osatzen duzuela, apurtzailea, pertsona ez bitar bat, eta zis homosexual bat, baina gero bestetik... Marika. Marika, bisexual. Ez que homosexualista da, pero... Bueno, ez baite horrela autodefinitu zen. Bai, porque asko garratu bat nire burua. Bai, nik uste dut Euskal Herri Erratiko podcastean ala egintzen nula, horregatik... Bai, zidurak. Baina berdin dio. Kontua da, bikote apurtzailea zaretela, baina gero humorea egiteko tenorean, iruditzen zait, bikote sentimental baten humore klasiko, edo rol banaketa klasikoa egiten duzuela. Nik ez duk esango, zen uste dut ikusten duzula perspektibaz tizetero batetik. Ikusten duzu en plan, emakumea gizona, no seke, baina ez da inbesteako. Gugera gehiago, Katy Perry eta Celia Banks. En plan, zuzera super problematika eta iluna, zure humorean, eta ni naiz arroxagoa. Bueno, egia da gero ez. Ez que rolen kontua da super aspergarria. Baina begira, igual banuen hori pixka bat, baina ni beste zea bat neukan, beste alderaketa bat neukan gogoan, eta zen paiazo alaia eta paiazo tristea, eta hori gero oso klasikoak dira humore egintzen, eta hortik ere baduzu, Nik uste dut hori asko egiten degula, en plan dinamika hori asko forzatzen dugu, eta gero uste dut neurri baten bai egiten degula dinamika de la parienta eta la hostia, baina uste dut ematen diogula ikuspuntu bat guztiz ironizatua, porque hori ikustetik gatoz. Eta badakigu zein ridikulua den, eta ez jaku importa hori erreproduzitzia ara ridikuluan. Osea, ez nuke esango hain joera klasikoa denik, porque egiten duguna den jabe izaten. Buelta ematen diozu ez ederki. Erreferentzia zisetero samar bat seguru asko. Espainialdean badokate oso podcast politiko gomendagarria, uste apalean Facu Díazek eta Miguel Maldonadok egiten dutena. Quieto todo el mundo deitzen da. Eta hartan Maldonadok dio LGTBI komunitatea biztaratzeko edo komunitatearen harreman ereduak biztaratzeko Espainialdean gehien egiten ari dena First Dates saioa dela, hor gidari Carlos Sobera. Zera, Euskal Herritarra dabil. Eta biztaratze horretan ere ez dute zareten nolabaiteko rola jokatzen ari ETB-en. Zizeteroa da hori izan duena? Bai. Nabari da. Eta Carlos Sobera. Beze ez da familiz. Carlos Sobera da, bere saioa. Carlos Sobera ez du ezer egiten. Programa aurkezten du. Jarteotza aurpegixa. Programan ikusgarritasuna ematen zaie beste realitate batzuei. Hala esan dute, ala formatu. No, ematen zaie. Bai, ematen zaie. Pero guztiz positiboa da ematen ikusgarritasuna, hori airitzi gehiago daude. Baina mesedez eta favorez, joan den urtean uste dut, dola bi urtean izoritzen, Carlos Soberari eskini zioten Madrilgo arrotasunaren egunean, nozten da... Regoia emazioa. Mesedez eta favorez. Osa, ez daude beste aktivista batzuk, kolektiboko jendea ez dago, non daude travestiak, non daude marikak, boierak, ezbitarrak, bisexualak, horiek amertuzte. Carlos Soberaz egiten du, programa bat aurkeztu. Carlos Soberaz egiten dute bihar, aurkeztuko duzu El Chiringuito, eta esan gurke baiet, esan nahi dut. Dara matzagu, urtiak eta urtiak olako ekintza, kolektiboko ekintzetan, kristoneko goraipamena eta espazioa eta hotxa ematen kolektiboko kanpoko jendiei, porque ez gaitu violentatzen.
Eta hori ez da inbesteko meritua, ez dut uste? Ez dugu txalotu behar pertsona normala izatea. Hoi da. Saioaz mintzatu naiz, eta gero esan dut Saioa oso majua, eta Carlos beba. No, baina saioak ere badu bera gauza, gero bitzen dute, especial de Halloween, ekarriko ditugu monstrua. Beste zentzu askotan. Ez dugu sakonduko saio horretan nola nahi. Azterra ezagun beste saio bat konparaziora Euskal Herria irratian estrenatu berri duzuen flop kultura izeneko saioa pop kulturaren inguruan. Zer du zabiltzate nola funtzionatzen ari? Fatal. Izugarri gustora gabiltza gure saltxan. Bai. Azkenan, beti esaten dugu, ez dugu ezer irakatsi nahi, ez dugu ezer, gu ez gara, egia daukaten pertsonak, gu hitz egiten dugu bere gauzei buruz, eta listo. Dau mikrofono bat aurrean, baina iritzi honek eta joera honek eta aktitude honek die pixa egitea bezain zaharrak. Bai, eta azkenan gure egunerokotasuna hitz egiten dugu gaiak hitz lantzen ditugu. Bai. Ez dugu ezer arraroa lantzen edo. Baina oso saio hona da, ikusten. Bai, hitz egiten dugu, ez dakit pop kulturaren inguruan bakarrik, de mariconada, hitz egiten dugu. Literal. Hori da, bai. Niri saioa prestatzeko lehendabiziko bilera eta egin genuenean, gogora etorri zitzaidan, oso aspaldian, 87an sartu ginen Eguzkirrati librean, eta orduan, gure saioaren ondotik, egameko militanteek egiten zuten beste bat, Kepa Jekorak, eta Sadak, eta Angelillok, eta horrelako batzuk, historiko batzuk, Iruñekoak, eta antzekotasun hainbat zeuden, edo daude, Garaiaetako irrati librean, da kaso egungo podcasten artean. Horregatik ez dut hau ez dela berria. Ez garen apurtzaileak. Ezagutzen dituzu ez da? Bai, noski badekin handia egin dugu. Adibidez Tulitulia bestian, eta Barizarietan, Egameko jardunaldietan, eta bar. Baina azkenean, dirudi guarela supermodernaz eta superapurtzaileak eta modern batean bagara, baina ez gara lehenengoak, ez gara superaintzindariak, hau betianik egon da, iritzi hauek egon dira, jendea egon da gauzari buruz dizketan, igual ez ditugu entzun. Zure kasuan baizte, irratian entzun dituzu eta zoragarria da, baina betianik egon da, egia da freskotasun bat ekartzen dugula. Bai. Karo, hitz zuten beren erreferentei buruz, gutzeiten dugu gure erreferentei buruz. Baina ez da ez zera hain berria. Gabiltza gure kulturaren sektore baten lekuko hartzen eta oso harro gaude. Lekuko eramatzaileak izatearen. Egia da euskaraz ez dela inbeste hau egiten. Edo ez da eskaintzen hau inbeste. Eta horren modu naturalean gainera somatzen baita ez dela enkargu bat aizue. Eginen duzue gaztelaniaz egiten zenuten hori euskaraz ez. Somatzen da zuen artean egunero horrelako gauzez euskaraz aritzen zenutela. Saiatzen gara gutxienez. Eixa. Modu naturalean egiten dugu. Ez dugu ezer lantzen, ez dugu gidoirik, ez dugu ezer. Egia da, gure modura hitz egiten dugula, azkenean mamarratxa batzuk gara eta euskaraz bakigu mamarratxa asko falta dela. Baina, hortan ere lantzen gara, saiatzen gara ere. Eta nik oso gaizkitza ditut euskaraz. Saiatzen gara, gure hizkuntza sortzen. Ederki egiten duzu, Daniel. Baina gure kexetako bat da hori, euskaraz dagoela mamarratxeo hori. Hoi da. Eta referentzia faltak, eta esaten ditugunean batzutan Belen Estebanen hitzak, ez dago euskaraz olako fantasia. Salatu izan duzu, Euskal Herrian sistematikoki baztertu izan dela, gutxietsi izan dela pop kultura. Bai eta ez. Ez nuke esango egin dutela lanketa hori, aktibo hori, uste dut Euskal Herrian asko zaindu dela euskal kultura. Beharrezkoa izan da, ze oso zapaldua izan da, askotan ikusi da kultura izan dela edo zerbait, eta horregatik asko babestu da euskal kultura, eta gaur egun jarraitu behar dugu euskal kultura babesten. Baina nire ustez, gehiago ireki behar gara. Babestearen enfoki hori igual aldatu behar da prestigio mantentziarenetik, eta igual kotidianidadera gehiago ireki behar garela kultura. Claro, dirudi salbame dela munduko gauzarik txarrena. Una barbaridad. Eta igual hori behar dugu ere. Igual, euskera askotan, eta nire kasuan, eta jende askoren kasuan, ikusi izan dugu modu oso akademikoan. Zenbat aldiz hitz egiten genuen eskolan euskaraz, baina eskolatik kanpo ez. Horren ustez falta da hori ez, aizu, euskara erabiltzea ere, gure egunerokotasunan eta gure mamarratxeoan ere. Ez igual ez dugu sortu euskara bat hain eskuragarria dena jendearen zatua bere lagunekin patixuan porru bat arratzeko, edo beste tipo bat iraintzeko, edo sextina egiteko. Edo sexua izateko, bai. Da gauza bat oso, nola esaten da, antiseptikoa. Eta guk nahi gau pixka bat zikindu. Aseptikoa, ez da? Hor, dena aldarrakatzen duzue, mamarratxokeria
baina beti ere arima politiko batekin. Podcastean hala aipatu zenuten, nik uste dut mamarratxokeria eta arima politikoa, kozkor muin politikoa aldarrekatzen zenutela. Eski mamarra, edo. No, esan nahi nuen, gu gara gu. Orduan, esaten dugun gauza oro, egongo da gure prismatik pasatuta, eta euki behar da arima pixka bat, euki behar dira ideal batzuk aurrera eramateko gauzak, eta ezin zare egon edo zein gauza esaten bakarrik esate jarren. Esan nahi behar, nina pertsona bat ideia batzukin, esaten dudan oro, egongo da ideia horreik baldintzatuta. Eta hortaz gain gu gara identitate politiko batzuk. Bai. Esan nahi du, gu gara marikak. Gu gara, Jesusen ama, gu gara marikak karekin, gu gara ezbitarrak. Gu saiatzen, esaten dugun oro, esaten dugun gauza guztiak leku batetik dator. Bai. Ez dakit, ongi esatzen nahi nahi. Baina guk esaten dugun guztia da politikoa. Draga da politikoa, gure identitatea da politikoa. Ordan nik esaten badut, jo que sé, jo que sé, gizon asko gaudela txosnetan, pues eske ala da. Eta hori politika da. Hainbat kontekstutan gure existentzia bera debate politiko baten objektua da. Claro. Horregatik. Esaldi bat marmolean zizelkatzeko modukoa uste dut zuria dela eneko podcastean bota zenuna guretzako kalera ateratzea bera ekintza politikoa da. Noski, bada. Bizirik egotia jendean begixen aurrean, depende ze jende, ekintza politikoa da. Pero jendeak begiratzea, galderak egitea, galderak debateak sortzea. Edo, incluso gu haiei zuzentzea, esaten dut zuzenketa bat egitea, gura esaten didatenean, maskulinezte egiten didatenean, edo denalakoa, hor badago zerbait, hori aktivismoa da, hori politika da. Gure aktivismoa ez da bakarrik mezu hauek telebistan edo irratian edo ematea, hori ere bada kalera ateratzea, hori ere bada aktivismoa. Eta jende asko egiten du aktivismoa, horregatik niri jende asko esaten dit, bai, bueno, ni aktivismoa ganez, baina ez nago talde batean, ez nago zen dut berdintzait. Begira ateratzen zen kalera, hori da aktivismoa. Behin, dura gutxe egin genuen tailer bat hemen zentralen, eta pertsona batek esaten zigun, bueno, eski nire zen beste hausartzen ez, estetikarekin probatzen eta tal, horatzen duzu? Bai. Eta tipazten, bueno, zoragarria, minigona batekin, no seke ez diran maitia. Begira ateratzen zen kalera, hau da aktivismoa. Total, bai. Hau da aktivismoa. Hau egitea, kalera ateratzea hola, hori da aktivismoare. Gauza asko bilatzen ari zaizkigu konparaziora, uste dut ateratzela bilerak egiten ari ginenean aski hitz egin da Txingidaren eta Otegizaren arteko besarkadaz mintza gaitezen behingoz Madonaren eta Britney Spearsen arteko musuaz. Eski interesgarriagoa da. Hori berriz paralelismoa ere, superpolitxoa da. bi gizon erabiltzea adibide bezala, pereza. Nin Txingida gustutan. Neri ez. Neri ez. Eta ez te gustatzen gehien bat, leku guztietan daudelako. hori ulertzen dut, bai. Jazta, egin dute berea, non daude beste artista batzuk? Bai. Non daude beste eskultore batzuk? Ez daude Euskal Herrian? Non daude emakumeak? Bai. Non daude disidentziak? Beti hitz egin behar dugu Txingidaren inguruan. Berak egin duena da zoragarria eta oso arte eta... Hiru eritzalak ere, baina, handiak. Ez que dut zagozen beste, baina nire kexa hori da. Beti berari buruz hizketan, beti giztari buruz hizketan. Beste kontu bat, podcastarekin loturikoa oso nabarmena da, guziz barneratuta dauzkazuela eta naturalizatuak podcast gintzako, nola esan, kode guziak. Esan lehen da izango belaunaldia zarete podcastak ikusten hasi dena, eta hori jartzen zaretenean bideo podcast bat egiteko kamera batean aitzinean oso nabarmena da. Nuke hainbeste esango nuke oaingo belaunaldia garela, badaukola, nola esaten da, media literazio, ez dakit nola esaten den euskaraz. Baina badaude gure ondorengoko belaunaldiak jaio dienak baldintza hoietan, porque nik ondikan eukin hauen teklasko telefono bat, nik ondikan eukin hauen olako gauzak, eta orduan hemendik aurrera jendeak askoz ere improntatua edukiko ditu haien barnean, komunikabideak eta horrelako gauzak. Baina bai, bastante tarabia. Gu jaio gara internetakin. Bai. Jaio gara internetakin. Badauzuria baietz. Zu jaio zinen nian esan internetik? Ja, baina txikitatik hasi ginen. Hori bai. Ordan, interneta jaio zenean, gu hasi ginen, eta internetarekin hazi gara. Gu hazi gara metroflogekin, eta fotologekin, eta gero 20rekin, eta messengerrekin, eta gero ikasi genuen YouTube zer zen, eta Instagram, eta TikTok. Egia da gaur egun ja gure zartzen ari garela. Nik ez dut TikTok egiten gaur egun gazteek bezala, Ni gaur egun TikTok bat egiteko, bueno, behar dut kriston denbora. Eta jartzen da hor, jo que sea, 14 urteko tipo bat, pim, pan, tun, tan, tun, eta egiten dugu batzu. Hori zinean batzuk baina,
bai, bazatoz mundu horretatik profesionalki jardun duzu, esan dute horre Espainiako telebista publikoak bazuen YouTubeen alako saio bat, Play Z edo Play Z horrelako zerbaiteri, Inés Hernanekin eta hor, Danelicius moduan aritua zara. Bai, ni hasi nintzen horrela, komilla askon artean, komunikabideetan lan egiten sortzen Daneliciusen identitate hau zela basikamente ni, baino filtro gabe, eta heldu nintzen Radio Televisión Españoletara, eta gertatu zena, eta hona gertu dinaz, ¿cómo te quedas? Ba, bidea egin duzula norabide egokian, kontrako norabidean tristea, hori dut zitzaidan, honetan oso polita egitzen zait. Drag mundutik zatozu, eneko, hor, okerez naiz, Albina Stardust 2018an sortu zen. Nik esan nuke travesti jaio nintzela. Nire irakurri dut. Ni travesti jaio nintzen, osea... Hau da bere parrafua. Bai, eski beti zatu dut goztan bera, baina ala da, ni travesti jaio nintzen, ibanekin txiki-txikidatik. Txikitan nola zen, amaren zarrebaren bufanda batekin eta bai takoiekin, ez da? Bona bezala, eta nire bantakoiek eta sofatzean Lady Mermelat ateratzen nintzen, banekin zer bat zegoela. Gero, bizigaren gizartea, dirudidela super aurreratu hemen Euskal Herrian, eta ez da sorpresa. Eta nire bezaroan, izan nintzen supernormatiba, superhetero, no seke... Jazarpena ipatu izan duzu podcastean, zeharka ez horretan sakonduz, baina jazarpena biok pairatu duzu. Bai, eske barrezkoa da, superviventziarako. Orduan, hasi nintzen modu, Gazteizten ikastaroan nintzenean, hasi nintzen makillajerekin probatzen eta esperimentatzen eta hori hasi zen esperimentazio prozesua eta autoezagutza prozesua. Eta hori zen klasera Espainiak berde pintauta. Bai, que horror. Eta nire bai, halako gauzak. Baina, karo, hasi nintzen, ez bakarrik draga egiten edo Albina Stardust soetzen, beti ezagutzen, nor nintzen. Hori esaten duzu, ez da, Albinak eneko askatu zuela. Esan dut, eta Albina ez dela pertsonaia bat, baizik eta zure nortasunaren zati bat. Bera, RuPaulek esaten du, ez da tiberik onena RuPaul, baina RuPaulek esaten du, dragak ez duela ezkutatzen norgaren, dragak erakusten duela norgaren. Eta hori ala da eguneko egunean. Dragak erakusten gaitu nola hitz egin nahi dugun, nola sentitzen nahi zen aldun dut. Osa, nik hartzen nuen AliExpresseko 10 euroko hilorde bat eta takoi batzuk eta sentitzen nintzen super aldun duta. Eta teratzen nintzen kalera Lady Gaga izango banitz bezala. Eta gero nire egunerokotasunaren ez du hitz egiten banitzen super isila, super tal, no seke, ez dena nore izan daitezken. Hilorde baten poterea. Isila zeinan? Kristona, ez du hitz egiten banitzen marika, lodia, no seke, osea, lo peor de la sociedad, orduan, karo. Ez du hitz egiten, zer. Eta, karo, orduan hasitzen prozesu bat, esaten honi, zeba sentitzen nahi zuela, dragan egonen eta dragez kanpo ez. Eta jas nintzen ikasten. Nola hitz egin nahi nun, nola izan nahi nun, nola gustatzen zitzaidan jendeak ni ikustea, eta prozesu bat izan zen. Albinak asko irakatsi dioneko hori eta neko Albinari beti dut esaldi hori, dela super... No para los medios, happy flower. Baina, hala da. Albina Stardust, bada oso kanpora begirakoa, oso showa, oso ikuskizuna, abeslaria da, musikaria, kantak sortzen ditu. Abeslaria. Bueno, abesten du. Bueno, playback egiten du zenbaitetan. Divina Komediak berriz, antzespenetik du gehiago, 2021an sortu omen zenuen, beti irakurri duenaren arabera, kontrastatuko dugu zurekin, Arrasateko Gaztetxean. 2020ko abenduan. Osea, Gabonetako showa izan zen, hasi que bai, gauza bat edo bestea berdin da. Eta niretzat, nik daukodan dragarentzako bidea da pixka bat aldrabesagoa, porque nik aurkitu nuen dragan performatibagoa izateko refugio estiloko bat. Osea, nik Danelicius egiten nuenean, nintzen ni, 24 orduz, eta da pixka bat drenante azkenean. Eta dragean aurkitu dut habito bat, como superhéroe mozorro bat, nik etxera heltzerakoan kentzen dudana, eta gaitza da nire bizitzakien. Orduan da pixka bat... Hori da zuri ditzea? No, eta ikusten dudana. Bale. Baina, niri ekartzen didana, bai da segurtasun hori eman dit bide bat nire nortasuna babesteko kamararen atzean nagoenean. Noski bai ez egiten ditu dela hainbat gauza eta nire burua asko aberastu dut eta asko ikasi dut dragaren ondorioz, por supuesto. Pertsona hori gertatuko litzaion bezala. Oin bai, nik aurkitzen dudan balioa eta babesa eta lehen ez neukan zerbait asko balbatzen dudana, da orain badaki dela noiz hasten nahi zen eta noiz gelditzen nahi zen
performatzeari. Gero asko gustatu zen, nonbait irakurri dut, badela nolabaiteko zure pertsonaia, Divina Komedia, alako gaizto papera jokatze duzu, eta badela emakume gaiztoei edo egiten diezun, bueno, emakume inteligentei egiten diezun omenaldia. Nik esaten dio beti nire izan maitei, eta berai, hasieran ez zekien gustatzen zitzaion edo ez, baina hain gustatzen zaio. Ni asko nire izaban inspiratzen naiz, porque nire izaba da arketipo hau de emakume oso hotz bat, oso urrutikoa, oso regia eta oso alakoa. Eta nik hor ikusten nuen txikitatik como kristoneko botere bat eta kristoneko presentzia bat. Eta gero, ahazten, no? Ahazten ez? Barkatu. Lapsus. Moztu. Gero, hasi nintzen inean, joan nintzen ikusten nola historikoki emakumiei maltzurkeriaren zigorra bota zaie eskutatzeko hainbat kondukta gizonetan premiatuak izan direla, bai inteligentzia, bai estrategia, bai lo que sea, eta oso apurtzailea eta oso boteretsua iruditzen zait maltzurkeri hori zure bihurtzea eta zaten, bai, putasne bat naiz, hain zar. Botazun esaldi guzio botata gero, berriro esaten bauzu oso gaizki egiten duzula euskaraz, ez dakit, kamerak intzali eta ez dugu elkarrizketa segituko. Bale. Zer esan behar, Lady Gaga atera da hainbatetan, eta horrela irakurri dut, Lady Gagaren ereduari jarraitzen diozula Albina moduan, eta kontua dela sekularko luka eukitzea, begirada guztiak zeure ganatzea, eta orduan, nahi duzun mezu hori ematea, zabaltzea. Ze mezu zabaldu nahi duzu zuek? Askatu behar garela, hori da mezua. Genero horrelak kentu behar ditugula, tontaki gautxak direla. Jogurina borobak beti dio eta egia da, gizartean gertatu den gauzarik okerrena da traje eta korbata bat. Hori da benetako mozorroa. Hori bai dela mozorro bat. Hori bai kendu behar dugula. Askatzen hasi behar garela. Estetikaren garrantzia ezagutu behar dugula eta genero horretaz askatu behar garela. Bakoitza iristen deneraino, baina esperimentatu behar dugula gehiago. Benetan, eske bizigaren gizartea super restriktiboa, eta ez duk izan behar. Jolastu behar dugu. Lukazuen artean, atentzio ematen didana, beste batzuen artean, ikurrinaren bozik dut. Hombre, eski da ikonikoa. Ikonikoa da. Gehien bat, euskal kulturaren pureta hoentzat egin nuen. Ze dirudi Euskal Herria da Euskal Kultura kerdila bertsolaritza eta pilota, eta travestiak ere Euskal Kultura gara. Eso. Eta hori ala. Bauka titularra. Segi ezagun aurrera, drag mundu horretan erreferentea, Daniel? Zuentzako? Ai, ama, niretzat drag baizeko hainbat pertsona, gero modu kotidianoa batean, adibidez Divine, zela artista oso grotesko bat, bai. Edo, esan dudanez, emakume maltzurren karikatura oro, bai Disneyko bilanak, bai munduan historian egon diren Cruella de Vil, Izma, eta beste figura historiko arraroak, como yo que se Juana la Loca, adibidez, beti sozietatetik at gelditu diren emakumeak. Zuren bat? Nire kasuan, Lady Gaga noski, baina Lady Gaga zen beste igual modu estetikoan, baizik eta modu aktivistan. Eta beste artista, drag artista asko, Divine adibidez. Eske Divine irustez da gizartean, historian, draga hobe ulertu duen pertsona. Eta gero estetikoki, igual Trixie Mattel izan daiteke adibide bat, eta bueno, eske drag artista asko. Jogurina Boroba, eske da referente bat. Horretara ninduan, Euskal Herrian alako Iaski Serrano. Iaski Serrano, nitxik den ikusten dut, esaten da zela garria. Eskupinak iaz. Da, mesez da gaurez. Oso nahi eruditu zei. Bueno, genealogia bat egiten hasita zenbat bide ireki duen eta ibili duen Jogurina Boroba. Noski, guztiak ireki dizkigu. Hori argi dago, Jogurina Boroba izan da zoragarria eta nik uste dut errekonozimendu gehiago eman geniokela orokorrean. Behar du, eskultura bat Bilbon. Benetan, eski ginduan izan zoragarria. Bera, hemen hau gariz izan bortzeteke, nik ez dute zer egin, no seke, zebera da superta, baina nire bitzen dut Jogurina, aldatu duzu Euskal Herria, betirako. Eta hori ala da. Eski ala da. Eta Jogurina izan da Euskara erabiltzen hasi den, ez dakit, igual lehenengoa ez da izan, baina gehi asko erabili izan duen drag artista.
hasi berritan esan zizun, ezta? Instagrameko kontua zabaltzeko eta euskeraz jarduteko, horren premia, bestela ere jarduteko, drakoen bezala jarduteko premia zegoela, baina euskaraz bereziki. Bai, esaten zidan. Mezu hori baritu euskaraz, eta guztiz egia da. Guztiz egia da eta nik ikusi nuen. Eta sortu da alako merkatu esan behar nuen, eta oso itxusia egitzen baina diot. Hasiera batean hasi zineten komunitatea eta estena bat, izan daiteke hitza, hasi zineten euskaraz esaten da, ezkondu aurreko agur bazkari afarietan, despedidetan, hasi zineten lanean, baina orain gaztetxeetatik eta udaletatik eta leku askotatik ditzen zaituztete. Bai. Ez gara berriz ere ez gara lehenengoak. Laotxoa, jogurina ere egon dira, txosnetan egon dira, erko jaietan eta bar. Baina egia da, gaur egun beste dela berri bat, edo beste dela freskoago bat jaio dela, eta azten superpolita sortzen ari dela. Bai euskaraz, baita erderaz ere, baina Euskal Herrian orokorrean azten superpolita sortzen ari da. Eta Iruñeko kasua berezik da inkreíble. Iruña ninduan, ez da, gorakada bat egon. Gara, 35.000. Ez gara inbeste, baina bagara, urtero, Iruñako arrotasuna bihurtu da drag artiston Fashion Weeka. Total. Osa, ditu Kriston Lukazoak, bai, hala da. Urtero drag artista berriak jaiotzen dira. Eta, adibidez, nire ustez, Lumak Travesti Fest da zerbait historikoa. Uri izan behar nizuen. Gaztetxeetatik bai, baina udaletatik ere bai, eta alako batean, zabaldu duzue bidea burlatakoa bezala udal batek antola dezan, nola da, Lumak Travesti Fest. Aipatu behar dugu, Maruxak sortu dute da. Maruxak direla, marabila pura. Eta berai sortu duten Lumak Travesti Fest, eta nire ustez da zerbait historikoa Euskal Herri mailan, osea, eta estatu mailan esango nuke, ez dakit badagolako jaialdi travesti hain handiri. Eta gero, estena honetan ikuskizunak ez ezik egiten ari zarete, tailerrak eta hitzaldiak, eta politikoago, bide politikoago bat zabaltzen ari zaretela, esan genezake? Ez nuke esango politikoagoa denik, ze gure showak ere oso politikoak dira, ze esan dudana, ez kalera ateratzea berez bada politika. Estenatokian tanga jantzita jenderi izatea askatzeko politika da. Txosna batean egotea, txosnak betianik izan dira gizon ziseteroez betutako lekua. Eta zenbat rock talde ezagutzen ditugu gizonenak, haien kontra ez dugu ezer, baina mesedez eta favorez, bada garaia beste zerbait ikusteko txosnetan. Orduan, hori ere bada politika. Egia da, baitugula beste ekintza, igual pedagogikoagoak zaitezkenak, ez? Igual tailerretan balantzen dugu dragaren esentzia zer den draga, nahi dugu jendea bere korputzetan probatzea draga. Zer ibetzetan dut... emakume zisetero asko hurbiltzen omen dira, ezta? Eta marika asko ere. Baina egia da niri gizon zisetorak ez dira etortzen. Ez dira inoiz etorri. Man ditut ez dakit zenbat tailer eta gizon zisetero bakar bat. Bat? Zentralen, egia da. Zentralekoa, bat. Bueno, etorri zen de txiripa, baina etorri zen, egia da. Emazteakien. Lehenengoa, emazteakien etorri zen, bai. Eta bai, hitzaldietara bai etortzen dira. Azkenean hitzaldietara, bueno, badatoz ikastera eta hori zoragarria da. Oraindik ere asko ez dira etortzen, baina etortzen dira ikastera, baina tailerretara beren gorputzetan probatzera. Eta nik beti diot pertsona bat ezin dela hil gutxienez behin draga egin, Ze drag laguntzen gaitu gure burua ezagutzen. Eta ezagutzen duana, dirudi, hori nire bakeroekin eta nire ternoa kamisetarekin ni ongi sentitzen naiz eta jazta. Izan daiteke, baina esperimentatu, probatu. Eta jauterietako nahiko soldazua iruditzen zaidan kontu bat, eta emakumez mozorrotzea jauterietan, alako gizon kuadrilla eta... Probatu marraren bat. Esperimentazioa ez du izan behar emakumez jantztea, zer da emakumez jantztea, no? Hor dago galdera. Egia da, badaudela esperimentatzeko eskintzen diren egun batzuk. Ba, inauteriak eta hemen Iruñan urtezar gaua. Baina... ez nuke esango hori draga denik, ze draga, esaten duanez, helburu politiko bat dauka beti, baina bai da esperimentazio egun bat. Orduan, asko kritikatzen da, eta nik ere kritikatzen dut, aizu bat, eta no seke, no? Emakumea naiz, baina, bueno, ere izan daiteke esperimentatzeko egun bat, eta hori ere positiboa izan daiteke. Moztu zaitu, Daniel. Bai, oso mingarria aurkitu dut. No, esan nahi nuen, jarraitu baino politikaren panplinaren inguruan, beti entzuten ditugu gai hauek, politika alde guztietan da. Politika momentu orotan bizitzen ari gara eta gure ekintzak kondizionatzen ditu. Eta orduan, nik uste dut komunikabidetara edo ikuskizunetara
dedikatzen den pertsona batek esaten da benean, no, baina utzi digau politika hemendik kanpo, edo ez dugu politizatu behar, uste dut hori dela guztiz privilegio batetik esaten den gauza fribolo eta impersonala, eta esan leikezu gurosun guztia, porque entrada gehiago salduko dituzu, oin bai, ez da egia, porque dena dago politizatuta eta zuk aukeratzen baduzu politika zure ikuskunetik at uztea, horrek denotatzen du zure posicionamientua. Ez onera edo txarrera, baina bai privilegiora. Porque daukotzu aukera politika kanpoan usteko, eta aukera hori ez dauko inor. Ez dugu guztiok. Feminismoaren irakaspenetako bat. Neko, arestian esan duzu, tailer horietan, taitzaldi horietan saiatzen zaletela, azaltzen dragaren muina, zertan datzan, zer den, nik uste dut elkarrizketa amaitzeko, horixe izan daitekela halako itxiera eder bat. Draga da oso erresa. Dragak ez gara ezertaz edo inortaz jantzten. Draga da genero rolekin jolasten duen artea. Eta bere helburua da erakusten munduari ze absurduak diren genero rolak ez dutela zentzurik, ezabatu behar ditugula eta askeago izan behar garela. Nik ez dut espero mundu guztia joatea ogia erostera body eta hile orde batekin nahi badute, aurrera. Baina ez dut hori espero da nahi jendea pizkatxo bat askatzea. Eta bere burua gehiago ezagutzea. Eta ulertzea dena dela draga. Zu orain, bazatuz hemen, moztuta bizarrakin, prakekin, osaka, generoa performatzen ari zara. Maskulinitatea performatzen ari zara, moduren batean. Guztiok egiten dugu. Zeba ez dugu pauso bat aratago. Zeba ez goaz pauso bat aratago eta probatzen ditugu beste genero espresio batzuk, ez? Hori lortu nahi dugu. Eta horretarako performatibitatea erabiltzen dugu eta gauzasko erabiltzen ditugu. Ez gara emakumez jantzten, ez gara gizonez jantzten, ez da gutxiagorik ere. Generoa performatzen dugu nahi dugu moduan. Zoragarri, honekin amaitutzat emanen dugu elkarrizketa. Horretara aziz, ditu nahi duzu zerbait bat? Oso ongi. Nik horretara zin nuen, Euskal Herri erratien, astean behin. Flop kultura, bi fenomeno hauen, hori da, aste hartetan, bi fenomeno hauen flop kultura izeneko bideo podcasta. Eta laster plataforma guztietan. Hori. Ai ama, deabruaren galederak. Baditugu irudiak ikusteko. Ai ama txamaitea. Noiz esan dizuete kaletik mariko azkenekoz, iraindu nahian. Ni duela mordo bat. Eskegia da, batzutan dirudi hori dela gure, irain bakarra. Baina askotan erasoa izaten da begirada bat, komentario bat, entzuten duzula ondokarik egin izketan, edo beratzen dituztela pixka gehiegi. Nik dut hori gehiago gastatzen dugula. Mariko egitza eskegia da super vintage, Ni denbora asko nahi. Bueno, dituz ustien Transformer behin. Niri ere. Bai, oso originala. Gaur egun espero betzen da Transformeritza. Bai. Paulera. Noiz, gerarazi zaituztete kaletik azkenekoz egiten duzuen lanagatik zoriontzeko. Denbora guztien. Eski asko gertatzen da, eta uste ona dela. Bai, niri egon nintzen larun batean errekale horren, eta jende asko, morri asko, iruzpalau pertsonak esan zidaten. En plan, no, esik ditzen ninduten, en plan, ni berten nintzen motxilakin eta gorra eta no seke, eta ai, biztu telebistakoa, onena zara. Eta gainera nik, gero eskezak izan errantzun. Beti eskerrik asko. Eskerrik asko, mi esker. Goratzen duzu behin batek esan zigula, biztu telebistakoak zarete. Ez zait bat ere guztiak. Ez zait bat ere guztiak. Hemen ondoa. Eskerrik asko kritika. Baina, bai, asko gertatzen da. Zergatzen da maizago, ona txarra baina askoz maizago. Bai. Egia da ere nik askotan txarra ez duela ikusten. Zan nahi dut. Ni besta. Niri batzutan esatzen dien nena, begira horrek nola biretzen zaitun tali. Ez que ni me he fijao. No, ez da somatu, ez da. Begiratzea. Iruñeko zein lokaletan eginen zenukete Albinaren eta Divinaren ikuskizunaren emanaldi bat gustora. Gaiarren, bai, amets bata. Gaiarretik. Edo baluarten ere, ongi egingo genuke, Bai, hombre, ongi egingo genuke edonon. Bai, hemen laban ere egingo genuke, ze ni hemen egon naiz. Ni egon behar naiz. Egon nintzen hemen show bat egiten, baina bai Gaiarren. Imagina hau dantzariak eta denetarik, bai. Sua. Aita Sanjuaren jantzkera oso drag dela esan zenuten flop kultura saioan. Nola da posible Jesus Maria eta Jose? Boterea! Zure lanerako jantzi behar zara, horregatik egiten dugu drag. Zuk uste zu jendeak ingo zuztela kasu, igotzen baina soltzara hola jantzita? Bueno, igual bai. Gutxia. Zer nahiko drag egiten duzu zuia,
Baina gutxi hau, janzkera eta itxura da boterera lortzeko erramintza bat, porque arreta lortzen da zu eta arreta boterea da. Estetika da botere bat, estetika da... Zuk uste zu aita zantxua hola jantzita eukiko zauela jarraitzaien beste? Ez. Eta horregatik abetzen dute dena inaundia, urrea eta no seke. Atentzioa, ez hau egiten zuten, eske nolait diktadorek ere egiten zuten. Bai. Dena handia, dena tal, arreta ditzeko. Diktadoreak boterea erakusteko. Ez ditxo? Superdragak dira. Ba bai, baina eske ala da. Ala da, dira travestiak. Ez loteai. Zergatik gutxietxi izan da pop kultura Euskal Herrian. Esango nuke ez dela gutxietxi baizik eta euskal kultura asko babestu dugula eta orduan... Beste gauza batzuk egin dira. Bai. Ez da hori kaltetu en plan premeditadamente, beste gauzak egin dira. Hori da, eta beste gauza batzuk babestu dira eta orduan beste gauza batzuk ez digu garrantzia eman edo bueno, ez digu ikusgarritasunik eman, ze gurea babestu dugu eta garrantzitsua izan da, baina gaur egun ja prisma ireki behar dugu. Zein bost euskal famatu sartuko zenituzketa reality show batean hau jain gau? Ba, errepikatu dugu. Bai, Lubin Starlos. Ni, Albin Stardust bai. Bai. Illaski Serrano ere bai. Illaski Serrano ere bai. Gulian Gantze. Ai, nik ez nuke sartuko Julian Jantzi. Jolin. Ez ez dut gizonik nahi. Norbait hola... Eta gizona bat da gutxien izatea Claudio Landa. Bale. No, hasi marikita. Bai. Nor gehiago. Ai, Reyes. Bale. Reyes Ilincheta. Reyes Ilincheta. Bai, dudarik gabe. Eta DJ Eromena. Ba, oso honetan horizeteke, bai, oso honetan horizeteke ere, bai. Eta horien guztien artean zein da dragena? A ber, Illaski... Claudio Landa. Illaski izan da referente bat niretzat. Bale. Karo, ni feminitatea experimentatu nahi nuen, ikusten nuen ni luzen eta ez da nuen. Ba, ez da zoragarria. Horregatik zareta egin zekoak. Nik bera bezala izan nahi dut, bai, gara. Horpegi berdina. Bai. Baina eski gero Reyes ere da supertravestia nire ustez. Benetan diot, Reyes da supertravestia. Da zoragarria. Horrek bixak. Bai. Double crown. Bai, eske denak. Guztiok egiten dugu draga moduren batean. Ai ama. Biluzik jaiotzen gara eta beste ere guztia draga da. Eta hori izan da gaur eguneko zita. Eta hori izan dira de Abroren galdera.